Bueno, nik Willis Drummonden azken diskoa gomendatu nahi dizuet, bere izena hala ere. 9 abesti dira eta haien betiko rock estiloa pixkatxo bat aldatu dute. Gomendatzen dizuet vinilo bertsioa batez ere, vinilo laranja ederra argitaratu dute. Eta jakin ezazue, Gasteizera etorriko direla jotzera otsailean. Kaixo, nik Xabier Olasoren Ez nahi irauteko ipuinak liburua gomendatzen dizuet. Bertan badauzkazue ipuin goxoak bezain iradokitzaileak, beraz, animatu eta irakurri. Kaixo, be batean ari zarete? Nik Jon Arretzeren Tortokaren begirada gomendatzen dizuet. Kasu honetan novela beltza da. Eta novela beltza gustatzen baldin badazaizue, hau irakurri behar duzue. Imaginatu Frantziara joan zaretela eta altxorra lapurtu duzuela. Madrilera joan eta Retiro parkean poltsa batean gordetzen duzuela. Egun batzuen buruan joan eta poltsaren barruan zuen altxorraia ez dago. Bakarrik tortoka baten irudia. Hori da zuen altxorra berreskuratzeko daukazuen pista bakarra. Liburuan zer gertatzen den jakin nahi baldin baduzue, erosi eta irakurri. Begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere. Nik Miren Arbaizaren Mizeren azken diskoa ekarri dizuet. Oso disko interesgarria iruditzen zaidalako. Roka gustoko baduzue, disfrutatu egingo duzue, ze bada Mimos egindako diskoa, ertz asko dituena, atmosfera ezberdinak dituena, eta oso gustagarria, oso gustora entzuteko modukoa. Nik Carmele Mitxelenaren liburu bat aurkeztuko dizuet, Arabizko mamuak. Ipuinez osatutako liburua da, ipuin bakoitza 10-15 orrialde ingurukoa, eta B2 mailarako aproposa. Zergatik, esan bezala, ipuinak direlako laburrak, eta gaiak egunerokoak. Ezagunak egingo zaizkigu, eta nola edo hala identifikatuta sentituko gara. Ziur, erraz irakurriko duzuela eta gozatu egingo duzuela. Beraz, hementxe, Arabizko mamuak. Nik Eider Rodriguezen Eraikuntzarako materiala liburua dakarkizuet. Idazlearen lehen novela honetan, aitaren puskak bildu ditu, eta alkoholismoak eragindako aitaren absentzia familian nola bizi izan duten du gai nagusi liburuak. Liburu hau euskaran ikasketetan edo murgilduta zauden ontzat gomendatzen dizuet. Izan ere, hizkuntza ez da hain sinplea edo hain ulerterraza. Beraz, goza ezazue eta irakurri. Haupa, Zutagarren azken dizka gomendatzera natorkizue. Haien 12. lana da, eta Alarma du izena. 11 kantaz osatutako diskoa da, eta abenduaren 6an izango dugu eskuragarri plataforma digital guztietan. Nik aholkatuko dizuedan liburua da novela grafikoa kasu honetan, Ni ez naiz Mikel Laboa izena du. Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Jose Bizkik Joseba Larratxek egin dute, azkenengoa marrazkilaria da, eta Mikel Laboaren bizitzaren inguruan ari dira, baina ez da ohiko biografia bat. Ondo dago liburua, ze pentsa eskuetatik kendu didate nire lankideek,